Kaixo, FP Barakaldoko irakasleanaz eta bideo honetan azaldu nahi dizuet Hezkuntza eta Zientzia Ministerioaren bitarteko diru laguntzaren bitartez lortu izan dugu proiektua. Proiektu honetan gure automatizazio eta robotikako industrialeko ikasleak eta baita elkarlaneko robotikako ikasleak teknologia berri batekin lan egin izan aldute. Hain zuzen ere, lan egin duten teknologia hau da. Machine learning inguruan da, eta baita elkarlaneko robotikaren inguruan. Bi arloak lotzen ditu. Alde batetik daukagu kamera bat, kamera honek bideoa badarama industrial PC batea. Hemen, industrial PC honetan daukagu machine learningeko modelo bat, zeinek kutsak eta bertan egon daitezkeen piezak desberdintzen ditun, informazio hori PLC batera bialtzen dio, eta PLC-ak eitzen duna da, zuzen dugu nora joan berden robota operarioa ezer egin barik. Bueno, ikusten duzuen bezala, aplikazioan, berak bakarrik badaki non dagoen pieza, non dagoen kontainadorea, informazio hori bidaltzen dio PLC-ari, honek bidaltzen dio robotari, eta robota etortzen da zuzenean, eta piezak kasu honetan apilatzen ditu.